Egunon, ongi etorriak Goierri Eskolako matematikako saioetara. Lehenengo unidade didaktiko honetan, analisi matematikoarekin hasiko gara, deribatuak, aplikazioak eta funtzio deribagarrien teoremak azalduz. Lehenengo bideo honetan, zuzenen aipatuko dugu, batez besteko aldakuntza tasa zer dan eta nola kalkulatzen den. Begira dezagun honako grafikoari. Demagun funtzio bat daukagula, fx funtzioa, eta grafikatuta daukagula x eta y erratzean, hau da, aldagai askea eta menpeko aldagaien artean. Demagun ere, aukeratzen ditugula bi puntu bertakoak, x ardatzaren bi puntu. Lehenengoari a izena emango diogu, eta a funtzio horren bitartez, bere ordezko izango du y erratzean, izango dana fa, dituko duguna. Eta eskubiago, edo a baino handiagoa den beste puntu bat hartuko genuke, a gehi h izendatuko duguna, hau da a gehi zerbait, eta honek ere bere irudia izango du y erratzean, menpeko aldagaian, f a gehi h-ren f edo funtzioa adieraziko duguna. Ongi da, bi puntu horietatik, a eta a gehi h grafikoan osatzen duten bi puntu horietatik ere, butanatu ezakegu zuzen bat pasatzen dara. Fijatuko gehiagoain, puntu horien arteko diferentzian. Hau da, sortzen den gehikuntzan, bai x ardatzean eta bai y ardatzean. X ardatzean, a puntutik a gehi h puntura pasatzen garenean, delta x edo izeneko gehikuntza bat izango genuke. Zein izango da delta x hori? Konkretuki a gehi h balio hori, a balioa kentzen dioguneko balioa. A gehi h kena, helburua edo emaitza izango genuke h. Bestetik, fijatuko geha baitare, y ardatzean sortzen den aldakuntzari. Beraz, goiko puntuan f a gehi h balioa baldin badugu eta bekoan fa, bien kenketa izango dugu y ardatzen ematen den gehikuntza edo aldakuntza. Hori horrela izanik, batez besteko aldakuntza tasa honela definituko dugu. Funtzio batek bere balioan izandako aldaketa eta bitartean aldagaiak izandakoaren arteko zatidura bezala. Hau da, batez besteko aldakuntza tasa izango litzateke y ardatzean daukagun gehikuntza, zati x ardatzean daukagun gehikuntza. Zehazki, batez besteko aldakuntza tasa definituko dezakegu esan dugun bezala, y ardatzean daukagun gehikuntza da f a gehi h ken fa, zati a gehi h kena, beraz h definitu izan duguna. Balio hauek kalkulatuta eta bien arteko zatidura hori eginda, batez besteko aldakuntza tasa definitu dezakegu. Hau da, nolabait, batez besten zenbat aldatu egin izan den funtzioa.